atxilotu, bortizki torturatu, akabatu, bidasoan abandonatu, engainatu, ezkutatu, impunitatea. Inor ez da zigortua izan, inork ez du eragindako minik aitortu, inork ez du ardura bere gain hartu. Baina herriak erantzun zuen, eta orain Zapik kontatuko digu altzan egun horietan emandako erantzuna. Zapi, mesedez. Orduko aipatu baino lehenago nahi nuke esatea aipatzea, tamalez gaur egun oraindik jarraitzen duela basakerea tarteka eta hemendikan bidaltzea gozu eta bezarkada goxo bat Euskal Herrian torturatuak izan diren guztiei. Besteak beste, altzatar torturatu, atxilotu, torturatu eta presoak oraindik dauden zazpi altzatarrei. Alfontxo, Asier, Zubi, Arkaitz, Adur, Urko, Ramiro. Azierte jozatkene, Asier ezitio. Eta, bueno, eta behatzi urte basa dienez, bueno, ba, ez da errezaten apogoratzea, baina beste zenbait gauza, pues, altzatarren memorian bizirik jarretzen dute. Badira, 29 urte, Guardia Zibilak Mikel Zabaltza atxilotu, torturatu eta irail zuela. Berarekin, beste batzuk ere atxilotuak izan ziren. Bestea beste, Aret Bianai eta Bitor Medarilla, laster askatuak. Eta bere Andre Gaia, Idoia Aierbe, bere inguzua Manuel Bizkai eta Ion Arretxe. Haude guztiak bortizki torturatuak ere. Madrilera eramanak, baina bizirik bueltatu zirenak. Garai hartan altza mugitzen ginenak berrian txun genuenean nortzu ziren galdetzen hasi ginen. Birebietako Idoia eta bere lagun batzuk omen dira. Altzakoa autobeseroa omen da, esan ziguten. Gutako gehienok ez genuen Mikel Zabaltza ezagutzeko sorterik izan. Ez baitzen hemendik ibiltzen, lo eta gutxi gehiago besterik ez. Hala ere, salaketarako txartelak, pintalak eta mobilizatzeko deiak egin genetuen horrelako kasuak gertatzen ziren guztietan bezalaxe. Herriko gestora dituta batzarrak egiten hasi ginen, libre irten zirenen adierazpenak entzunen da gero, zerbait arraro gertatzen zela konturatu ginen. Kezenos ba, entzun omen zuen batek. Eta gero, iesari egin, susmo txarrak. Herrerako batarkide batek, arregi kasu berri baten aurrean ginela inpatu zuen. Eta gogor erantzun genuela, ez da nire. Orduan Donostira joan ginen, bakoitzak zuen ingurua abizatzera. Herri bat asuna, MK, LKI, LAB, ELA, Ausolkarteen bilirana, antinukearen batzarena, autobuseroen ordezkarien gana, larritasunaz konturatzeko asmoekin. Bitartean, herreran egunero batzabe errepidea edo trenbidea moztu egiten genuen, poliziekin buruz buruko lantzak sortuz. Hori baitzen gure bozgora jo bakarra. Endarratera miratera joan ginen ere. Udal autobusak okupatu eta bankartaz gozi, egin egunkarira dutuna bidali. Handik aurrera, Mikelen ezagerpena komunikabideetara zabaltuten eta Euskal Herri osoan gauzatu ziren mobilizazioak. Donostialdean eta Nafarroa garaian beritziki, horbaitzetakoa baitzen. Mikelen lankideak autobusekin manifak eta garebak egin zituzten. Gobernador, Mikel non dago, galdezka. Udaletxean, Felix Sotok irakurri zuen mozioa Odon Elorzak eta PSOE kontra bozkatu zuen. El Gorriaga gobernadoreari sudurra luzatu zitzaion gezurre poderioz. Gurutze gorriak sakon eta luzez bilatu zuen Mikelen gorpua bidazoa. 8. egunean ardantzaren dakaria bere kezka azaldu zuen. Ezker abertzaleak deituta Marifa Nazionalak egin ziren Donostian eta Iruñean bortizki zapaldirik.
Bigarren astean urralburu eta iruñeko apiskikoa argia askatu zuten. Abenduak 15ean azkenik, Bidasoa ibaian, Mikelen pilota agertu zuten. Zuten, Intxaurrondoko baineratik aiku saltaturik. Altatik bi autobus abiatu ginen Mikelen hileteetara horbaitetan. Haren zenide eta zenbait lagun besarkatzeko eta doluminak agertzeko. Horia izan genuen eta haren urte horrenetan saiatzen gara parte hartzea. Altan, hemen bertan dugun frontoi honetan, plaka eta eskultura ibini genuen haren oroigarri gisa. Ez dugulako ahaztu nahi, ez dugulako ahaztu behar. Gaur ere, estatu terroristak legeak eta terrorista aplikatzen digulako. Indala errepresiboak oraindik poltsak eta bainerak erabiltzen dituelako. Lasa eta Zabala filma ikusi ditugunok, Mikel Zabala filma ere ikusi dugu. Pertsonai berberekin, El Gorriaga, Galindo, Barrionuevo, Felipe González. Mikel Zabaltaren eriotean erantzunkizuna izan zuten guztiek txegia zor diote haren senidei eta gertukoi, Euskal Herri osoari. Horregatik mantendu behar dugu atzoko eta gaurko torturatu guztien memoria. Bakea ezin delako eraiki gezurra eta impunitatearen gainean. Mikel altatik bizirik eraman zintuzten. Bizirik jarretzen dugu zure oroimena altatarengan. Torturarik ez, inor ez, inoiz ez, inon ez. Gure anaiaren kasua, ez? Non egongo litzateke, ez baldin bazen jendeagatik, hainbeste urtetan zehar, memorian izan duzuen horietatik, urtero haren izenean antolatu dituzuen ekitaldi guztiengatik. Ikusi dugu gure honetan egia, justizia eta erreparazioa.
egiaren bide horretan hasiera-hasieran gaude. Badakigu denek dakizuela zein den egia, baina egiaren aitortza horretan ez gara oraindik hasi. Egia lortuko bagenu, izango bagenu, justizia eta erreparazioa bere ala etorriko lirateke. Eta, bueno, horregatik mila esker eta de aitortza baita ere beste hainbeste eta hainbeste sufritu duzen besteon familiakoei. Mila esker, bihotz bihotz. Mikel Zabaltza Altza, Donostia, Azarako 30. Orain dela 29 urte gertatu zen gure auzokidea, Mikel Zabaltza, atxilotua, torturatua eta iraia izan zen. Gure herriko historian beste kapitulo beltza hasi zen idazten. Argitu beharreko kasua. 1985ko azaroaren 25eko gauerdian atxilotu zuten Altzako bere etxe bizitzan Mikel Zabaltza orbaitzetarra. Bere bikotekidearekin, lehengusuarekin eta lagun batekin batera. Bi anaia ere hartu zituzten orbaitzetan. Guztiak kargurik gabe askatu zituzten ordu eta egun gutxiren buruan. Intxaurrondoko kuartelean egon zirenek, tortura jasan izana eta Mikelen oinu larriak entzun zituztela salatu zuten. Hala nola, poliziek, urduri, oso larri dago, joan egingo da, esaten zuten bitartean. Esku ohe batean etzanda estalitako gorpu bat ikusi zutela baiestatu zuten. Zantzu guztien arabera, bainera burua sartuta egin zizkioten galdeketetan hiltzen Zabaltza. Bertsio ofizialaren arabera, hiru guardia zibilek tunel batera eraman zuten bertako zulo bat erakutsi zezan. Ies egitea lortu eta eskuak lotuta zituela, bere burua ibaira bota. Baina hemendik eta hor jartzen duen moduan, erreparazioa, instituzioen aitortza eskatzen dugu. Eta agian, udalak, Donostiako udalak, Altzako udala ez baitugu, erabaki dezake edo erabaki beharko luke benetan frontoi honi edo jolastokietako frontoiari edo berdin zaigu. Mikel Zabaltza izan da jartzea. Hori da eskatzen duguna. Bueno, eta eskerrik asko guzti hori etortzeagatik eta bukaera emateko ba Eusko Gudariak abestuko dugu. Eusko...